Egunon Maite, Bai zuri ere, Pantxo? nola zara? Ongi? Eta zu? Ni ere, mila esker. Zorziak, banoa. Gero arte? Arratsaldeon Maite. Bai zuri ere, Pantxo? Biak, banoa. Ikus arte, Adio! ez adiorik. Gauan Maite, Bai zuri ere, Pantxo? Nola zara? gaizki. Biziki gaizki. Gaixoa. Beraz, banoa. Bihar arte, Agur! adio.